Igual más arreglo Lizarrian Aztarnak hor bazirela bagenekien Errekabailara auzoan, baina egia esan herritar askok ez zuten ezagutzen Larrazpian gordeta zegoen gune bat zalako, ezta. Burdina taldeak eskaintza egin zigun hor borondatezko lana bidez hori berreskuratzeko eta gu gustora heldu genion ekimen hori. Zen gure legislatura honetako ekimenetako bat hori zen, ez? Herrian hainbat eta hainbat altxor galduak izan ditugu, ezta? Ni sekula ezin dut ahaztu Peio-Errotaren baserria bota egintzan bere garaian eta hori berriz ezin dugu onartu olako gauzak gertatzea. Orduan, Aztarnak hor zauden garrantzia du herri baterako nik uste oroimen hori jasotzea, ezta jende helduak bere memorian ditun gauzak berreskuratu egin behar dira. Errotak izan zuten 17. mendetik aurrera izugarrizko garrantzia, ez? Garia, ehotzea jotezian baserritarra, zeren bere elikagai oinarritako bat izan zelako. Ezin ditugu ahaztu. Errotak hor egon dira, herrian 4 edo 5 izan ditugu. Urmitegi gaina bere garaian udalaren jabetzakoa izan zela, orain jakin dugu artxiboko dokumentazioaren bidez eta alde horretatik Burdinak egindako eskaintza benetan eskertzeko lana egin dute. Herritarrak nik uste gogoz hartu dutela, deskubrimentu bat izan da denentzako. Asmoa da, Burdina taldekoak bere teknikari eta baditu bere parteide gisa eta berak gai dia gaur egun marrazteko errotari nolakoa izan zen, ez? Eta kanala eta nola funtzionatzen zuen ere. Orduan informazio guzti hori gehi artxiboan atera diran historiak eta jasoko ditugu panel informatibo batean. Momentu honetan lanean ari dira horretan eta bukatzen lanean kokatuko dugu bertan bisitariek ezagutu dezaten. Erabat hartuta zeuen sastraka sasiz eta zuaitzez. Eta nun gure sorpresa, 35 egun pasa ditugu hemen lanean, guztira 61 lagun aritu garela. Eta nun gure sorpresa geho eta gehiago sakondu, geho eta garrantzia handiago ematen genion aztarna horri. Lehen aipatu dudan bezala oso arraroa da, harri landuaz izandako antepara bat izatea. Antepara jende xumeentzako izango zen kanalaren bukaera, presa izango zana. Eta harri landuaz, eta zergatik harri landuaz. Etxea bere errota ere handia da, dimensio horietako errota ez da normalen ikusten. Guk uste dugu 16. mendekoa dela, eta 2 eraikina zituen errota, dimensio handikoa, 2 harri zauzkala, bat hartuantzago eta bestea gariarentzako. Horregatik ikusten dugu hartua etorri eta errotu aurretik garia hemen txikitzen zala eta aldameneko basarria. Aldameneko basarria dauzka 2 tailatua 2 bajantekin, enkambio errota bajante batekin. Baita ere baditugu adituak hori marraztuko duna gutxi gorera nolakoa zen. Aurkitu ditugu aztarnak, losak eta nola zan etxea, noaino bukatzen zan. Aurkitu ditugu aitare sarrera eta eskaratzan nuntzegoen, bertan aurkitu dialako harriak zulatuak ateak sartzeko, eta baitare harria, errota harriaren aztarna pusketak mantendu dira. Momentu honetan danak bertan utzi ditugu. Lehen komentatzen genuen, agian bigarren fasea egin aurretik agian horietako harri batzuk jaso beharko genituzkela, edo zinen esku gelditu ez daitezen. Kontua da gure lana egin degula, berreskuratu eta ez bakarrik berreskuratu, ezagutu arazi. Eta garra hori sortzea asteazun. Auzolanean funtzionatzen dugu eta nik uste da asteazuk badula zer esana auzolanean. Eta ikusten dugudanez jendea badirudi gustoa daola eta nik uste urte batzutako ibilaldia egingo dugula elkarrekin.